Euskal Herrian hamarkadak daramatzagu eskubide zibil eta politikoen urraketa pairatzen. Asko dira espetxeratuak dauden gure herrikideak, sakabanaketa, kartzela eta bolkoirik gabeko ziegetan urte ugari. Sufrimendu gehiegi, noiz arte? Sufrimiento que se agrava en esta situación de crisis sanitaria que estamos viviendo. Momento en el que vemos nuestros derechos de libertad y movimiento mermados. Momento en el que no olvidamos los miedos y desdichas que están sufriendo las 236 personas presas vascas dispersadas en prisiones francesas y españolas. Hilabete baino gehiago daramagu preso batek sentitzen duena sentituz. Ordu amaigabeak bakardadean babesa bilatuz, eta gure bihotzak suntsitzen dituzten pentsamenduak edukiz. Hilabete baino gehiago bizitek suposatzen duten sentipenik gabe. Leiho batetik sartzen den eguzkiz irrikituren batean kontsolamendu bila. Más de un mes sin saber cuándo podrá volver a abrazar a un ser querido. Un largo mes en el que quienes estaban saliendo de permiso quedaron sin ellos. Un mes en el que el riesgo y la vulnerabilidad de las y los presos enfermos y mayores de 70 años está aumentando. Eskubideek urratuta dirauten bitartean, presoen nazioarteko egunean aldarrikapena eta elkartasuna adieraztea ezinbestekoa da. Espetxe politika aldatu beharra dago. Konponbide garaia da. Askatasunerako unea da. Alaitz eta gainontzeko presoak etzera. Maite zaituztegu.